gaur asfaltiko parte, zoi 2 urteren bueltan egin dugu antzinako bezalako. Atera geha San Antoniotik, Zintururi konparantzatik, eta jetxikera hor Andaluzian balera, bera, etxe zuriko derrutotara daño, gero etorbidean, San Antonioko etorbidean bera, Esteban etorbidea, eta gero ja frontoraino sartu geha. Oso ona, jende pilo bat, ume pilo bat, egogokin, eta oso ondo. Horren hartuko ditugu Etxebarriko umen eskamutil guztien dutenak etorri. Hortik hartu dute hitzordua, eta egongo da lehenengo Olentzeroko marrazki lehiaketa irabazi dutenekin, gero egongo gara antzataldekoekin, eta gero ja, arratsaldeko 3:00 arte, egongo dira pasaten hemen eskamutil pilo bat, 100, eta egongo gara urekin, manan. Zan diguten ez eurak beraiek oso ondo. Antza oso ondo, egon dire 2 urtetan pandemian, etxean barrunatuta, irten barik, eta aurten dioten ez eure, atzo ginen batzuken galetuta, eta oso ondo, denak primeran. Bueno, gure mezu bakarra da, atzo esan ginen ere, atzoko da gaur gabian, mesedez afalostean, goiz oberatzeko. Guk gaur gabian lan pilo dugu, Euskal Herriko etxe guztietan gure oparia banatzeko, eta ez duguna bihar da, guk iristedakoan eurek ez nagotia. Ordu mesedez afalostean, goiz oberatzeko.